Zorionak, bigarren etapa Iruñarreko itzulian, eta garaipena, bi euskal garaipen dagoeneko itzuliaren erdia bete dugunean, zen muz jundaguna? Bueno, hasieran eskapa handi bat inda, da pelotoian tentsioa zehon, gero goña horretik eskapa harrapau deu, eta aixiakin korte batzuk india, baina goñi pelotoi osoa hasia igoten, eta han korte garrantzitsu bat inda, da atake pilo bat egon dira, eta azkenean grupo txiki bat iritsi gira espreina. Grupo txiki hori osatzeko goinek egia da asko hautsi dula, baina gero jendea sartzen junda, Oluzurrenen bera, sasi ordekan izan zen duzu. Azkeneko 5 kilometroak nahiko eroak izan dira, aurrera egiten zuelako jendea eta pixkanaka jendea sartzen, baina hor ere sailkapen nagusiko lehia ere zegoen segundoak irikitzeko, nahiz azkenean Gari zurekin sartu da. Azkenengo zati hori oso gogorra inda, agian goñi baino gogorragoa, da, ikusiko dugu bihar zen dagoazen hankak. Zorionak. Eskerrik asko.